Ze gaur, bai munduan, bai estatuan, bai leku guztietan, inoiz baino argiago ikusten da etorkizuna eraikitzeko eta bakarrik bi ereduen arteko talga dagoela. Inoiz baino ageriagoko da. Disputa bat dagoela, eskuineko eredu baztertzaile eta autoritarioen, eta ezkerreko proiektu askatzaile eta solidarioen artean. Eta orain, herri honetako eskuinak mozorroa ipini eta ziria sartu nahi digu. Ezker eskuin ikuspegiak ez direla existitzen esanez. Ez omen daude eredu kontrajarriak etorkizuna eraikitzeko. Bai, badaude, noski daudela. Badaude ezker eta eskuin proiektuak. Eta hemen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, esan dizuedan guztiagatik, ezkerreko alternatibak izen propioa du. Euskal Herria Bildu. Uztailaren 12an, ezkerreko botoaren konzentrazioa, Euskal Herria Bilduren inguruan batzea oso garrantzitsua da. Etorkizunari atea irekitzeko, ultraeskuinari gogor jipoitzeko, herritarrak eta lurraldea babesteko, 21. mendeko erronkei begira behingoz jartzeko, bizitza eta planeta erdigunean kokatzeko. Hori guztia egiteko, ezkerrekoa, ekologista, feminista, langilea eta eraldatzailea den botoa Euskal Herria Bildurengan kontzentratu behar da. Beraz, uztailaren 12an, ezker boto bakar bat ere ez etxean. Denak Euskal Herria Bildu bultzatzera.